beti dago zentzua ematen digun zerbait. Egiten dugunari zentzua ematen diona. Egin, egin behar delako egiten duzu. Ala horretan sinesten duzulako. Hor dago alde. Sinesten duzu jasotakoa baino mundu hobea utzi behar dela. Sinesten dugun hori ze gara. Sinesten dut elkartasuna bakartasuna baino hobea dela. Elkarlana aurrera egiteko modurik onena dela. Partekatzeak aberastu egiten gaituela. Badute etorkizunik nire herriak, zure negozioak eta gure lanak, horietan sinesten ez badugu. Sinesten dut gure diruak gauzak aldatzeko ahalmena duela. Irabaziak berriro inbertitu behar direla gure gizartea hobetzeko. Badu zentzurek iplekatzeak, horretan irmoki sinesten ez baduzu. Sinesten dut egunero dugula hori erakusteko aukera. Milioi bat eta 200.000 pertsonako taldea gara, eta sinesten dugu badela banka egiteko beste modu bat. Eta zuk, zertan sinesten duzu?